Balorazioa oso positiboa, oso pozik gaude, batez ere proiektu hau martxan jarri genuenean duela urtebete ez genekielako noraino iritsiko ote zen, eta orain urtebete pasata lanian 36 dagoeneko gehiago dira, baina hainbeste udal eta erakundeek lankidetzan arituta gero emaitza hau izatea asebetetzen gaitu, ez da. Izan dalako pentsatu bezala, diseinatu bezala atera zaigulako ere. Bueno, diseinua udalekin proiektuaren programa horren barruan da egintzan, programa hori base behien, badia urte batzuk sortu zala, baina guk horri ekarpen baten genion, proiektu elkartuen dinamika sortuz. Proiektu elkartuen dinamikak bilatu du udalak elkarrekin aritzea, behar berdintxoak eta dituzten udalak eta ezaugarri berekoak elkartu eta gure laguntzarekin, baina laguntza, besterik gabe, beraiek soluzioak proposatu eta haiek aplikatzeko dinamika bat izan da, ezta. Eta orduan, proiektua diseinatu genuen bezala oso ondo atera da. Gure laguntza alde hortatik egon da, gu bat gehiago izan gara, hor talde eragile bat aritu zen, 9 udaleko talde bat, eta gu bat gehiago ginen talde horretan, eta bakoitzak hartze zituen lanak bezala, geuk ere geure lanak hartu genituen, eta alde hortatik gure araugintzako lankideekin eta konsultak egin, eta bat gehiago izan gara lan honetan. Diseinuan 9 udal aritu ziren talde horretan, horiek bai ziren tipologia berdintxukoak, deitu diogun herri ertainen tipologia, zuzen ere Euskaldunen tasa edo kopurua herri horretan 160tik 180 bitartekoak diren herriak, eta herri tamaina bai desberdinagoa da, hor sartzen dira 3.500 biztanle, 4.500 eta 20.000 biztanleren artekoak. Gehiago elkartu ditu Euskaldun tasak biztanle kopuruak baino. Edo nola ere, elkarrekin aritu zirenek, gero zabaldu egin zuten. 9tik pasazan 36ra. Udaloiek behaiek lan egin dute beren eskualdetako udalak erakartzen proiektura. Orduan bai, atxiki dira beste udal batzuk, eta jakina politikoki ere ezberdinak diren udal batzuk ere gehitu dira. Baina horietzan hasierako ez, irizpide inolako trabarik honetarako are gehiago etzaigu iruditzen, aurrerantzean ere denik, izango denik, traba ez da baldintza. Hirukoa da onura, ez da. Erakundentzat jakina jartzen gaitu delako danak bide berean lanian, eta mesede egiten die bereziki udal txikiei. Zuzene, kontatzen genuen, hau iragarri genuenean, udal batzuen gertakizunak, eskatzen zietenen enpresei, zerbitzuak euskaraz eskaintzea, enpresa batzuk esan izaten zietela, behaien eskaria zela bakarrik, eta nola ingo zuten hori behaientzat bakarrik, eta bar. Orain, aitzaki hori ez dago, hain zuzen ere, batera agertu garelako, publiko egin degulako, beraz orain enpresek badakite eskaintza hori ez dela batentzat, baizik askorentzat, are gehiago atxikitzen nahi dira dagoeneko udal gehiago, eta orokortzeko bidean dijo, ez da? Orduan, enpresentzat ere mesederako da, hain zuzen ere, batentzat bakarrik egin beharrean, orain aukera dute, merkatu berri bat irekitze zaie, beraien orain arteko bezeroei beste aukera batzuk eskaintzeko aukera dute, eta orain arte bezero ez ziren batzuk eskuratzeko modua badute, ezta? Eta herritarrentzat zer esanik ez, instituzioak jartzen garelako legeek diotena betetzen,
Eta ez dugu uzten bakarrik herritarren gain Euskal Herriaren euskalduntzea. Geure ardurak geure eginez, hortan ere parte bihurtzen gara, ezta? Orduan, uste dut, hiruko mesede hori dagoela, ezta? Honek egin duten udalek, gurekin batera egin duten lan honen berezitasuna alde hortatik ere badu. Batetik araudia egin delako, ez? Bat zeuden araudi batzuk, udal batzuk bazuten, aldundiak berak bazuen, Jaurlaritzak aspaldi egindako bat bazan, egin dena da horrekin guztiakin bateratu eta araudi, denentzako baliogarri izangoen araudi bat sortu. Hori aplikatzeko prozedura ere zehaztu da, eta hori garrantzitsua da, ze gertatzen da askotan arauak sortzen direla, baina gero nola ezarri eta bar ez da zehazten, eta hor geratzen dira, aplikatu gabe edo teknikari edo langileen batei okurritze zaiolako aplikatzen dira. Prozedura ere zehaztu da. Eta gainera ere, segimenduko neurriak edo ezarri dira, udal bakoitzak, erakunde bakoitzak egingo dituenak. Eta hori nolabait udal bakoitzaren kasuan modu bate edo bestera izango da, baina oro har nolabait hori ere pentsatu da, ez? Jarriko zaie ardura udal langilei ziurtatu dezaten betetzen ari diala irizpide hauek. Sortu den tresneriak bietarako dauka. Euskara hutsez aritzeko eta baita elebitan aritzeko, ezta? Hor, jakina, arrazoi ezberdinak egon daitezke euskaraz aritzeko udal horiek, ezta? Batetik da zerbitzuaren xede taldea edo nori begirakoa izango den horrek berak talde horrek, xede talde horrek behar duela euskaraz izatea, adibidez gazteentzako edo aurrentzako gauzak diranean, ezta? Beste izan daiteke, udalak berak eukitzea irizpide batzuk edo ordenantza bat ezarrita hizkuntzaren inguruan eta erabakita UEMako udalerri euskaldunen mankomunitatea adibidez edo parte diren udalak. Eta beste bat izan daiteke administrazioaren atal horrek euskaraz lan egitea. Eta demagun Gipuzkoako Foru Aldundiko euskara zuzendaritzarentzako lan bat izatea, beraz, guri euskaraz eman behar zaigu, ezta? Orduan, euskara hutsez aritzeko prozedura eta tresneria sortu da, eta baita elebitan aritzekoa. Oraingoz, jaso dugun kritika baino, galdera bat jaso dugu, Espainiko gobernu ordezkariaren partetik informazio eske, eta iradokiz legea urratzen ari ote garen edo. Eta bestetik, atzo bertan UPyDek parlamentuan gure Gipuzkoako Foru Aldundiaren hizkuntza politika baztertzailetzat edo definitzeagatik, ez? Baina besterik ez dugu jaso. Nik Euskalgintzan urtetan aritu ostean hori bagenekarren, ez da? Nolabait eskari hori instituzio guztiak batera aritu daitezela, indarrak zentratuz gai jakinetan eta bateratuz irizpideak ezin delako jarraitu bat bide batetik, bestea bestetik, eta hori oso garrantzitsua da, hizkuntza politikak bateratzea helburu berera jarrita, begira, eraginkorragoak egiteko. Hori aipatzen zigun Kataluniatik etorri zen kide batek gure udako ikastaroetan aipatu zuen. Hain zuzen ere, Katalunian, katalanaren ezagutza nahiko handiaren faktore eragileen nagusietako bat zala gobernuak berak hartu izana katalana bere laneko hizkuntza gisa, ezta? Nolabait egin zuela politika merkatu bat sortu zion, merkatu instituzional bat sortu zion katalanari.
Eta horrek eragin zuela enpresek horri erreparatzea eta arduraz erantzutea eskakizun horri, ezta? Beraz, herritarrak ere lan arlora sartzerakoan edo enpresetara dei egitean lan eske edo denalakoa, ordurako bazekiten enpresek zerbitzu horiek katalanez eskaini behar zituztela, eta beraz, beren gaitasuna ere prestatu inbar zuten hortarako, ezta? Faktore eragile nagusietakotzat presentatzeu zigun hori. Argi dago, euskara iritsi bada gaur egun arte, herritarrok hala nahi izan degulako izan dela, ezta? Eta hori ez da gutxiesteko gaia. Jakina, herri borondateak eta herri gogoak ekarri duela gaur arte euskara. Era berean, ez ditugu eduki estatu egiturak edo egitura instituzionalak mendeetan, eta horrek egin duena da zaildu, euskarari zaildu, eta gainera egon dira oztopo administratibo instituzionalak geure gainetik jazartzen gaituzten estatu horien partetik, ez? Beraz, euskarak behar du normalizazioa eta normala bihurtzea da Europako estatu hizkuntzen dituzten funtzio eta aukera guztiak eskuratzea eta jakina administrazio bizitza edo gizarte bizitza euskaraz egitea funtsezkoa da. Bestela, gertatzen dalako halako iruzur moduko bat, ez? Ari gara haurrak eta gazteak euskalduntzen eskoletan, ari gara helduen euskalduntzea diruz laguntzen, ari gara bultzatzen herritarrak euskara ikastera eta erabiltzera, baina gero gizarte bizitza. Bizitza erreala, esan dezagun, laneko bizitza, administrazio bizitza, eta bizitza hori guztia, ez da euskaraz, orduan zertarako ari gara hori guztia egiten, ez da? Nahitaezkoa du euskarak bizitzako esparru guztiak hartzia. Oso gaizki iruditzen zait, oker historikoa iruditzen zait, arrazoi soziolinguistikoengatik, arrazoi politikoengatik eta arrazoi sozialengatik. Soziolinguistikoki argi dago haur horiek, erdal familietako haur horiek, euskara haurtzaindegitik hasita hartuko dutela eta segurona eskolan bakarrik urte askoan. Beraz, hor ari gara irabazita zegoen esparru bat eta haur horientzat euskara eskuratzeko aukera ziurtatzen ari ginen esparru batean, aukera bat kentzen, ari garelako distorsio bat eragiten. Haurrarentzat gaztelania ez da desagertuko, etxean izango du. Bere ama hizkuntza bada ere, ez da desagertuko. Ordea, ez zaio ziurtatzen euskara eskuratuko duenik, kentzen bazaio haurtzaindegitik. Beraz, oker soziolinguistikoa da. Oker politikoa jakina euskara berezko hizkuntza dalako. Orduan ziurtatu behar dugu, geure herritarrek euskara ezagutu egingo dutela, hori beraz horrela. Eta soziala erabat, ari garelako pertsona horiei, haur horiei, gizarteratzeko aukerak zailtzen. Ari garelako erraztu beharrean zailtzen eta aurrera gorako uzten beren euskara gaitasuna, beraz, arazo baten irtenbidea geroratzen. Beraz, okerra eta noraeza, nahi bereziki alderdi jeltzalearen partetik, noraeza erabateko iruditzen zaitago. Hor bertan, beraiek kontraesanean horretxeekin sartu dira. Beraiek ari dira beren burua trampan sartzen, ez da? Esan dudan, arrazoi soziolinguistikoegatik, horrexegatik okerra egiten ari dira. Geure gurasoek soziolinguisteak izan gabe sortu zituzten ikastolak. Beraie bazekiten nahitaezkoa zala aurrek txikitandik euskara ikastea. Hainbat eta hainbat guraso erdaldunek egin dute alegina, beraiek etzekiten hizkuntza beren aurrei ziurtatzeko
eta ikastoletan eta D ereduko eskoletan matrikulatu dituzte. Badakitelako txikitandik eskuratu behar dela hizkuntza. Eta zer eta orain hori guztia diseinatzen aritu den alderdiak hori zalantzan jarri? Ez dauka buru bederik honek. Erabaki hori gutxienez ez dezatela aplikatu. Horixe esango nuke. Erabaki hori gera hila parlamentuaren historianan nunbait gordeta, baina ez dezatela aplikatu. Eta noizbait hori zuzendu inbarko da.